Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongetorriak saio berri batera, gaur otsailak 7 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Mikel Urabaienekin egongo gara, Paris 365eko komunikazio arduraduna dena. Paris 365eko kideek erabaki bat hartu dute. Urtarrilak 28tik martxora arte ez dituzte modu presentzialean afariak emango, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketarekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1649ko otsailaren 7an, monarkia abolitzea erabaki zuten Inglaterran eta Charles lehenengoa erregeari burua moztu zioten, herritarren eskubide eta askatasunak zapaltzea egotzita. Monarkikoen eta parlamentuaren boterearen aldeko arteko gerra zibilean bigarrenek irabazi zuten. Parlamentuaren aldeko armadak Oliver Cromwell zuen buru. Inglaterran garaipena eskatu ostean Irlanda konkistatu zuen. 1651ko matxinadaren ostean Irland ezarri eta konfederazio katolikoa zapaldu zuen. Urte batzuk geroago 1937ko otsailaren 7an Malaga Almeria errepideko sarraskiaren bigarren eguna desbanda izenez ere ezaguna. Tropa frankistak Andaluzian Malaga hiria hartzekotan ziren eta 300.000 bat herritar ihesean abiatu ziren Almeriara. Faxistek italiarren eta alemaniarren laguntzaz milaka zibil hil zituzten 3 egunez hegazkinetetatik tiro eginez. Erasoak kaosa eragin zuen eta lekukoek gerora azaldu zuten aurrekaririk gabeko infernoa izan zela. Egun berean baina 1965ean napalma erabili zuten lehen aldiz Vietnamen AEBek. Aurretik erabilia zuten arma hori, puntualki adibidez Indotxinako gerran. 1950ko abenduaren 22an erabili zuten lehen aldiz. Vietnamgo gerran, baina era sistematikoan erabili zuen AEBko aire armadak lurraldea eta biztanleria zibila sarrazkituz. 9 urteko Pan Thinking Punk neskatoa napalmarrekin erreta korrika ikus daitekeen argazkiak. AEBen krudelkeriaren simboloetako bat bilakatu zen eta munduari bira eman zion. Eta bukatzeko 1989ko otsailaren 7an, Ukrainako gobernuak Txernobileko zentral nuklearreko 3. erreaktorea berriz ere martxan jartzea erabaki zuen. Istripua gertatu eta 13 urtera. Itxieraren kostua eta langileen soldata atzeratuak ordaintzeko eskaerari Europako Batasunak eta G7ak ezezkoa eman ostean soka tenkatzeko beren modua izan zen. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian kooperatibak hazi egin dira Nafarroan. Iaz 109 kooperatiba sortu baitziren. 135 mikerratzaileen ekimena da. Argazki nagusian, Osasunako jokalariek barkamena eskatu dute eta euren zaleei babesa eskertu diete, naiz eta 35. minutuan kanporaketa erabakitaz egon. Titularrean, ibilbidearen amaiera. Osasuna Erreala kopatik kanporatua, 2 gol jaso eta 15 minututan kanporatua izan ondoren.
Hori koloreko berrietan alde batetik Nafarroako industriari laguntzeko deia egin dute igandean, hilak 16. Beste alde batetik Berdelisek Guinness errekorra lortu du. Jarraian Iruña herripagainaren etorkizunari buruzko kontsulta bat amaitzen du. Eskuineko berrietan batetik Aitor Estebanek onartu du EAJaren buru izateko erronka. Bestetik bortxaketa batean mozkortuta egon den biktima baten baimena deuseza dela adierazi dute. Azkenik, Iruñak berretsi egin du erorikoak estzitzeko bide orria. Diario de Navarraren titular nagusian batasun sindikala Nafarroako industriaren desegiteaz ohartarazteko. Manufaktura enpresa handienen batzordeek gainbera geldiarazteko eskatu dute. Argazki nagusian Sergio Herrera, Ruben García, Jon Moncayola eta Juan Cruz burumakur anoetan partidaren amaieran. Titularrean akatzengatik ezabatuak. Osasunak kopako finalerdiak galdu ditu, kontzepzio larriak egin ostean. Eskuineko berrian UGTek lehen sindikatua izaten jarraitzen du Nafarroan. Goiko berrietan ezkerrekoan autoak aparkatzeko arazoak dituzten tailerrak. Eskuinekoan Berdelisek 7 maratoien erronka irabazi du. Gararen argazki nagusian Ortuzarren erretiroak bidea libre utzi dio Estebani EAJaren buru izateko. Aitor Estebanek bigarren itzulian parte hartzeko edo ez hartzeko erabakia espero zenean, Andoni Ortuzarrek erretiratu egingo zela iragarri zuen atzo. EAJaren lidergoaren erreleboa alde batera utzita dago. Argazki nagusian Errealako jokalariak atzo gauean gola ospatzen, anoetan. Titularrean Errealak errebantxa hartu eta finalerdietara iritsi da. Errealak kopako finalerdiak errepikatu ditu Osasunaz 2 huts gaindituta anoetan. Txuri-urdinek aurreko igandeko derbiaren errebantza hartu zuten gorritxoen zehaztasunik eza aprobetxatuta. Partida nagusi izan zuten, baina lehen zatian egindako akatsak garesti ordaindu zituzten. Eskuineko berrian 57 urteko gizon batek bere ama hildu labankadaz Irunen. Beheko berrietan, ezkerrekoan, A. Rivera historia garaikideko irakaslea EHUn denaren ustetan, faxismoarena baino eskuin erradikalaren igoera gertatzen ari da. Eskuinekoan, Confebaskek uko egin dio LGS propio bati buruzko mahai bati. Berriaren argazki nagusian, Andoni Ortuzar EAJaren Euskadi buru batzarreko lehendakaria atzo Bilbon. Titularrean Ortuzarrek uko egin dio EAJaren buruzagitzari zatiketa arriskuagatik. Aitor Estebanek onartu egin du bigarren itzulirako hautagai izatea, eta EBBko lehendakariak adierazi du arduragabekeria bat litzekeela harekin lehiatzea. Ortuzar 2013tik izan da jertzaleen lemazain, alderdian eta haren etorkizunean pentsatu behar dut. Beste argazkian, Errealako jokalariak gola ospatzen. Titularrean, Erreala kopako finalerdietara Osasunari 2 huts irabazi ondoren. Goiko berrian Merina Gris taldeak bigarren disko luzea argitaratu du, Zuloa izenekoa. Eskuineko berrietan, batetik, hil eginda Irunen semeak labanarekin larri zauritu zuen emakumea. Bestetik, Miarritzeko La Negres auto izena aldatzeko agindu dute epaileek. Jarraian, Confebaskek ezetz esan dio EAErako gutxieneko soldata bat ezartzeari. Azkenik, Palestinarrak Gazatik bidaltzeko plan bat prestatzen hasi da Israel. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian erorien monumentuko simbologia fascista duten elementuak kentzeko eta interpretazio zentsoa sortzeko lege proposamena aurkeztu dute. PSN, EH Bildu eta Geroa Bai talde parlamentarien sinadurekin aurkeztu da gaur eta onartua izateko babesa izango du. Eskuineko berrietan goikoan Eneko Lazkoz, Katxin Madariaga eta Enaitz Sestau izan dira bertso paper lehiaketako irabazleak. Iruñeko udalak eta Nafarroako bertsozale elkarteak Iruñeko 5. bertso paper lehiaketako sariak banatu dituzte gaur arratsaldean, Nafarroako antzerki eskolan egin duten bertsoaroko emanaldian. Aurten 28 lan aurkeztu dituzte guztira, egileen adinaren araberako 3 kategoriatan. Kulturako, jaietako, hezkuntzako eta kiroletako alorreko zuzendari Inigo Gomez Eguiluzek eta Nafarroako bertsozale elkarteko kide Sarai Robles Bitasek eman dizkiete sariak irabazleei.
Behekoan itxita daude Belateko tunelak. Arratsaldeko 3ak arte trafikoa Mendarte Zaharretik desbideratuko da. Bigarren tunelaren eraikuntza lanek behartu dute enegarren mozketa. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel Urabaienekin gaude, Paris 365eko komunikazio arduraduna dena. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek. Oso ongi baita ere. Bueno, Paris 365eko kideek erabaki duzue modu presentzialean egiten zen dituzten afariak martxora arte ez egitea, ez da, edo etetea. Eta, horrekin sartu baino lehen, kontatu guztue pixkat zerbitzu ematen dituzuen Paris 365etik. Bueno, Paris 365 batez ere egiten duguna da elikadura duina bermatzea, orduan horretarako baditugu bi lokal ezberdin, bata da jangela, pertsona helduentzako eta aradoaz eta jasotze dituzte 3 otordu egunen, eta gero bestea da Arrotxapean daukagun biltegi bat familientzako eta funtzionatzen du elikagaien banku bat bezalaxe, eta gero horretaz aparte baditugu beste bigarren eskuko denda eta horiek balio dute alde batetik gure elikadura baliabideen erabiltzaileentzako arropa musutru jasotzeko, eta gero bestalde batetik baita ere elikadura baliabide horiek finantzatzeko, zen badira irekiak publiko guztiarentzako. Eta, esan bezala, urtarrilaren 28-tik, okerrez banago, eten dituzue afariak, eta, zergatik erabaki hau hartu duzue? Bai, eten ditugu afariak, behin-behineko erabaki bat da, erabaki dugu bai ala bai irekiko dugula berriz martxoa aldera edo martxoa amaitzerakoan behintzat irekiko dugula berriz. Eta erabaki hartu dugu batez ere egora ikusten dugulako oso zaila dela momentu honetan, jende asko pilatzen da laguntza bila jangelako atean, eta guk ez dugu modu horretan funtzionatzen, hau da. Ez da pertsona bat datorrela gure gana eta zuzenean ematen diogu afaltzeko, baizik eta badugu zerrenda bat eta jarraipen bat egiten dugu gizarte langileen bitartez, bakoitzaren kasuaren arabera. Eta orduan beti pertsona berdinak datoz ez, epe batez. Behar duten epe horretan, egunero etor daitezke gure gana eta gero txandakatuz doaz beste pertsona batzuk sartzen dira, ez? Baina ez da egunean ematen dugun zerbait eta momentuan ematen dugu laguntza. Orduan jende askok hori ez daki. Pobrezia areagotu da Iruñan, eta horrek sortu duena, bi gauza horiek sortu dutena da, jende asko pilatzea laguntza eske batez ere afal orduetan gure atean. Eta hor liskar ezberdinak sortzen dira, batez ere kontutan hartuta pobrezia sakonean dagoen jendea dela, eta horien artean droga trafikoa ere jakin badakigu badagoela, batez ere bizilagunek esan digutelako eta gure gaueko voluntarioek ere ikusi izan dutelako, orduan, egoerak arduratzen gaitu, badakigu zerbait egin behar dugula eta horrelako behin-behineko erabaki bat hartu dugu, jakinik udaberrian normalean beroa hasten denean egoera lasaitzen dela beti badugu esperientzia hori, eskarmentu asko dugu 15 urte daramatza Parisek eta jakin badakigu udaberrian beti egoera lasaitzen dela, igual jendeak baduelako non egon eta momentu honetan orduan horregatik hartu dugu erabakia. Eta nola gestionatu duzue pilaketa hori? Zaila izaten da eta horregatik ere egin dugu geldiune hau zen kontutan hartu behar dugu ze protokolo ditugun eta nola eraldatu edo nola egokitu pobreziaren areagotze ontara. Orduan, oraingoz funtzionatzen dugu taperren bitartez, bazkal ordutan ematen ditugu taperrak erabiltzaile guztiei eta horrela eramaten dituzte eta afaria badute, baina ez presentzialki, baina behintzat bermatzen dugu gure helburu hori. Eta ikusi duzu azken aldian pobrezia areagotu egin dela? Bai, argi eta garbi. Ez da azken urteko gauza bat soilik, baina egia da azken urtean asko areagotu dela. Eta hori beti esan dudan moduan nabaritzen dugu negualdera, zen azkenean jendeak ez doa bakarrik afari eske edo bazkari eske, baizik eta baita ere aterpe baten bila. Eta orduan gure kasuan hori ikusten dugu gure atarian, eta azken aldean areagotu da asko, eta beste erakunde askok horren inguruan egin dute, azpimarratu dute hori askotan, zen badakigu Arantzadin badagola jende pilo bat lo egiten, eta hori errealitate bat da, lehenago ez egona edo ez egona hainbeste, eta
azken aldian, bueno, etortzeko geratu den errealitate bat da eta ezin dugu beste alde batera begiratu. Eta hemen Iruñe herrian eta Nafarroan gertatzen den zerbait da edo orokorrean estatu mailan? Ez, argi eta garbi orokorrean gertatzen den zerbait, ez? Gero egia da, hemen Nafarro mailan seguruenik Iruñan ikusten dela gehien bat, baina baita ere inguruko herrietan. Azkenean jendea doa aukera gehiago dituen toki batera, ez? Ez bakarrik esaten den moduan laguntzengatik, baizik eta hemen argi eta garbi izan behar dugu edo migratzen duten pertsonen larruan jarri eta pentsatu beraiek ez doazela laguntza bila edo beste toki batera, baizik eta beraien kabuz bizi ahal izateko. Guztiok egingo genuken bezala, orduan normalean aukera gehiago izaten dira hiriburuetan, baina badakigu nola den egoera Kanariar irletan, adibidez, edo Europako beste herrialde batzutan, Frantzian, hau hori toki guztietan gertatzen da, eta Iruñean ere nabaritzen dugu asko. Eta zen izan daitezke gorakada honen faktoreak? Denok buruan duguna, ez? Batez ere nik uste dut migrazio fluxuak, zen baditugu hemen esan dezakegu Parisen erabiltzaileen erdia badirela bertakoak eta beste erdia atzerritik etorritakoak. Bere garaian ere urte gehiago daramatenak esaten dute berdina gertatu zela 2008ko krisia eta gero, ez? Baina kasu horretan Hego Amerikatik etorritako pertsonak ziren, hegazkinez etorritakoak, eta orain ikusten dugun egoera bestelako bat da, ez? Badatoz askotan Afrika iparraldetik, jende asko oso gazteak, askotan izaten dira adingabeak ona datozenean, eta gero 18 urte betetzen dituzte eta kale gorrian geratzen dira, inolako laguntzari gabe. Gure sistemak ez dituelako kasu honetan migratzaileak orokorrean babesten, eta are eta gutxiago migratzaileak baldin badira 18 urtetik gorakoak, ez? Beragokoak baldin badira, badute laguntzaren bat, behintzat hori nerabezaroak babesteko edo. Baina gero betetzen dituzte 18 urteak eta 6 hilabetera geratzen dira kale gorrian aukerari gabe, eta migratzaileek ez duten laguntza gehiegirik ez, lan egiteko aukerari gabe, eta hori bermatzen ez badiegu, bakarrik bizi daitezke laguntzen bitartez, eta laguntzak ere oso eskasak dira, eta ez gara mundu guztira iristen, eta hori da Parisen gertatzen zaiguna, baina migrazioa da momentu honetan gehien larritzen gaituen egoerak. Zenbat denbora eman behar dute hemen lan egiteko edo joder. Bai, bataz beste... Errepikatuko dut. Bai, lasai. Zenbat denbora eman behar dute hemen lan egin ahal izateko? Bataz beste 7 urte izaten dira. Hemen atzerritartasun legea badela lege batez errazteko beraien integrazioa baizik eta kontrakorako, ez beraiek alde egiteko, esango nuke. Lege horrek esaten duena da pasa behar dituztela 3 urte erroldatuak toki batean, eten nuneri gabe, eta horrek esan nahi du kalean geratu gabe eta badakigu etxe bizitzaren prezioekin eta ze gertatzen ari denez. Orduan oso zaila da, badago jendea ere etxe bizitza batean bizi dena, baino ez duena erroldarik ez, honekin negozio ilunak egiten dira baita ere. Eta orduan oso zaila dute, eta gero horretaz aparte, gero behar dute aurre kontratu bat ere paperak eskuratu ahal izateko. Orduan, egoera regularizatzeko, gero alde batetik doa nortasun agiriaren kontua, beste alde batetik pasaportea, eta hemen baino bataz beste, guztia kontutan hartuta, 7 urte izaten dira, orduan denbora pila. Eta nork dauka honen erantzunkizuna? Hemen ez dago erantzule bakarra, hemen erroldaren kontura ez etortzen zaiguna burura beti izaten da udala, ez bakarrik Iruñekoa, baizik eta toki askotako udalek badute eskumen hori errolda ahalbidetzeko, eta horrek errazten ditu beste gerorako beste tramite batzuk. Ez bakarrik beraiek kontribuzio bat egiteko gure gizartera, baizik eta baita ere eskubideak dituzte eta eskubide horiek lortu ahal izateko, ez, adibidez osasun arreta eta bar. Eta horretan egia da erroldaren kontuan udalek dutela eskumena, Iruñekoek edo bestelakoek, zen erroldatzen aldituzte kalean dauden pertsonak ere
gizarte zerbitzuetan. Eta gero, bestelako atzerritartasun legearen kontua, adibidez, hori bada estatuaren gauza batez, Espainiako gobernuarena. Gero Nafarroako gobernuak ere etxebizitzaren kontura baditu hor badu zer esanik, ez? Guk ikusten duguna da, instituzio batzuek pasatzen diotela beste batzuei arazo hau, eta beti erantzunkizuna besteena da, ez? Eta, egia da batzutan baliabideak falta direla, batez ere modu lokalagoan, baina kasu horretan udalek presionatu beharko lituzkete gainetik dauden beste instituzio batzuk, ez? Nafarroko gobernua, Espainiako gobernua, eta ez bakarrik egin ez da gure erantzunkizuna, ez? Badituzte tresnak, eta ez dituztenean gehiago eskatu beharko dituzte. Eskumena pixkat zatitua dago, ez da? Eta ezakit orduan elkarlana beharrezkoa ikusten duzue? Bai, elkarlana ezinbestekoa, alde batetik instituzio ezberdinen artean, eta gero beste alde batetik ere instituzio publiko hauen artean eta erakunde pribatuen artean, gobernuz kanpoko erakundeen artean. Eta orain ez da ematen? Ari da ematen, segun eta baino oso gauza zehatzetan, ez? Hemen beharko genituzke errora doazen beste helburu batzuk, adibidez hori, etxebizitza unibertsalarena, ez? Konstituzioan inkluso agertzen dena, baina Espainiako gobernuak ez du bermatzen, eta hemen gertu ere Nafarroko gobernuak ez du ezta ere bermatzen, orduan horri begiratu beharko genioke, eta horregatik guk ere, guk bai sarean lan egiten dugu eta elkarlanean beste erakunde batzuekin, adibidez kasu honetan, Ariturekin, etxebizitza sindikatu sozialistarekin, izan ditugu bilerak, egiten dugu elkarlana, gero beste esparrutako elkarte batzuekin, sosarrazakeria eta baina ikusten dugu erakundek horrelakorik ez dutena egiten, hemen badaude interes partidista pilo bat, bakoitzak egiten du bere kanpaina eta gauza hauekin ere. Hala ere, Nafarroko Iruñeko udaletik ikusi dugu egon direla hobekuntzak, ez? Eta bikoiztu da gai sozialen inguruko aurrekontua azken urtean, baina hala ere ez da nahikoa eta ez badute baliabide nahikorik presiona dezatela Nafarroko gobernua, etxebizitza departamentua eta bestelakoak, ez? Eta erabaki hartu zenutenetik, ze erantzuna jaso dituzue? Orokorrean nahiko erantzun onak, ez? Alde batetik publikoki ikusarazi dugu dagoen arazo bat, ez? Eta hori askotan ez da oso erosoa izaten, ez? Badirudi, oso ekintza onak egiten dituzue, zuek Paris 665 eta listo, eta hortik ez gara ateratzen, baina horren atzean badaude realitate nahiko inkomodoak eta bata izan daiteke, ez? Aipatu dugun edo ezagutzera eman dugun hau ez drogen kasua, orduan. Zentzu horretan, denetari jasotzen dugu, ez? Badakigu oso zabalduta dagoela orain xenofobiaren diskurtsoa eta sare sozialetan eta zuk ikusten duzu albiste bat gure erabaki honen inguruan eta erantzun asko izaten dira hori negarra egiteko modukoak. Baina gero gure inguru hurbilean ikusi duguna bestelako gauza bat izan da, ez? Bizilagun askok eskertu digute egin dugun adierazpen hau eta hartu dugun erabakia. Eta gero erabiltzaileek beraiek ere ulertu dute, egia da beraientzako ere ez dela egoera ona zen badatoki bat ere nahiko segurua eta sozializatzeko gune bat afariak presentzialki egitekoa. Baina, beraiek ere ulertu dute eta esan dezakegu orokorrean jendeak ondo hartu duela. Eta udala ere gurekin biltzeko erabaki hartu du, gobernuak ere, esan nahi dut, mugitu dira fitxak pixko bat honen arira. Eta hitz egin duzue gobernuarekin eta ja? Paris 665 gaude etengabeko kontaktuan, baina egia da erabakiaz geroztik hori, pixko bat kontaktu gehiago egon direla eta orain, hitz egiten ari gara, nola saiatzen garen egoera honi aurre egiten. Eta orain hausnarketa prozesu bat ireki duzu, ezta? Kontatu dezakezu pixka bat honen inguruan.
Bai, orain arte esan dudana da pixko bat kanpora begira, baino baita ere barne prozesu hori ireki dugu nolabait, ez da oso luze izango, lauzpabost aste, baino lauzpabost aste horietan ikusiko dugu nola aurre egin egoera honi, kanpoan biltzen den jende guztiari, nola jakinarazi hori gure baliabideak ez duela horrela funtzionatzen bateko laguntza baten bidez, baizik eta jarraipen luzeago baten bidez, nola ulertarazi ere egoera desesperatu batean dagoen jendeari ezin dugula mundu guztia hartatu. Ez dira gauza errazak, baina horretarako berbegiratu beharko ditugu gure protokoloak, ikusia igual ez dakit zerbait esatearren jende gehiago behar dugun voluntario moduan gauez, pertsona bat igual atean egotea hori azaltzen, ez dakigu ez. Baina horretan gaude eta hori orain dagokiguna fundazioan. Normalean, voluntarien aldetik jendea prestago zuei laguntzeko? Bai, voluntarien aldetik beti jaso izan dugu oso erantzun ona, batez ere hemen arazo gehiago izaten dugu udanez, hau justu izaten da kontrakoa, lan gutxiago dagonean izaten dugu arazo handiagoa jendea oporretan doalako eta gure ohiko voluntarioak igual ez dutelako hainbesteko aukerarik beraien ohiko jarduerarekin mantentzeko. Eta hor beti egiten dugu deialdi bat, eta beti jasotzen dugu kriston erantzun ona. Eta jende gaztea hurbiltzen da ere laguntza eskaintzera? Bai, jende gaztea ere hurbiltzen da, azken aldian nik esango nuke ez daukat daturik, baina nire sensazioa da gorakada izan dugula zentzu horretan. Baina egia da gehienak direla jubilatuak, hori ere esan beharra dago, eta azkenean bada normalean denbora libre gehien duen jendea, ez argi eta garbi, logikoa den moduan, eta gero gainera normalean izaten dute pixka bat bizitza egonkortuagoa eta badakizkite beraien ordutegiak eta izaten dute prestutasun handiagoa. Eta etorkizunari begira, nola ikusten duzu egoera honen bilakaera? Ikusten dut azkenean, nik uste dut instituzioek beste alde batera begiratu izan dutela denbora luzez batez ere migrazioaren kontu hontara, baina hori berdina gertatu zen ikuste dut Hego Amerikatik 2008ko krisiaz geroztik. Kontua da nik uste dut momentu honetan segurenik migrazio prozesu horiek garai horrekin konparatuta oraindik eta gogorragoak direla, askotan gerrak eta izaten dituztelako beraien herrialdeetan, horietatik ihesi datoz, eta hemen topatzen dutena ez da igual espero dutena. Eta horretara hurbiltzen saiatu behar gara. Denok zen geratzeko etorri diren pertsonak dira, pobrezia egoera batean daude, orduan horiek gehitu behar ditugu jadanik gurean dugun egoera zail horiei, ez? Eta horretarako erraztu behar diegu aurrera egiteko aukera zen, hori onuragarria da denontzako eta baita haien eskubideak bermatzeko modu bakarra, ez da. Eta, ja bukatzeko, Paris Hilus hiltzeko jaio zen, ez? Nola ikusten duzu helburu horren lorpena? Oso urrun. Oso urrun. Bai, azkenean kontatu dugun guztiarengatik, ez? Ikusten dugu oso urrun. Hiltzeko bai, baina beti ere hartzen badute gure ardura instituzio publikoek, ez? Eta hori da urrun daukagun helburua eta oraingo egoerarekin eta zailago, ez? Guk oso gustora egiten dugu gure lana, baina badakigu ez genukela horrelakorik egin beharko eta deialdirik egin beharko voluntario gehiago jasotzeko horrelako komunikaturik eta bar. Mikel, zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ea egoerak hobera egiten duen. Bai, eskerrik asko. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur ostirala negu itxura hartuko du eguraldiak, batez ere arratsaldetik aurrera. Temperatura asko jaitsiko da eta euria egingo du.
Goizean hego haizea bultzatuta fronte bat iritsiko da eta euritara joko du. Fronte hau azkar pasako da. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du, kostaldean bolada gogorrekin, eta beste fronte bat iritsiko da. Orduan prezipitazioa ugariagoa izango da eta sarriago egingo du. Aldi berean tenperaturak nabarmen egingo du behera eta baliteke elurkota gauean 700-800 metro inguruan kokatzea. Larunbat goizaldean euria egingo du oraindik, batez ere ekialdean, eta elur mailak 700-800 metro inguruan jarraituko du, baina poliki-poliki igarotzen joango da. Goizean barnealdean atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Kantauri isurialdean berriz noizbehinka euri pixka bat egingo du, batez ere kostaldean, baina arratsaldean atertu egingo du. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 5-10 gradu artekoak izango dira. Igandean zerua nahiko estalita egongo da orokorrean, baina euri gutxi egingo du eta noizbehinka. Bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da Kantauri isurialdean. Haizeak hegoaldetik joko du, baina temperatura maksimoetan ez da ia aldaketarik espero, bai ordea minimoetan. Izotza Arabako eta Nafarroako leku batzuetara mugatuko da. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Gobernuak euskara nabarmendu du herritar guztien kohesiorako eta batasunerako elementu gisa, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Nik esango nuke proposatu baino gehiago egin ditugula, hainbat neurri ezberdinekin denboraren zehar ezta. Eta adibide batekin hasiko naiz, Euskal Herria Irratia 1998 okerez banago sortu zen, eta 2016 arte ez zuen lortu legalizazioa bai emititzen zuten, ongi dakigunez bereziki Iruñerrian, baina ez zuten hori baimena modu legal batean emititzeko, ezta? Eta ez zuten ere lortu zen gobernuaren bidez, ezta? Berri ona izan zen Iruñerriko euskaldun guztiontzat, eta hori da adibide bat. Eta beste adibide oso garrantzitsua gainera, zoritxarrez dirurik gabe ongi dakigu ezin dela ia ezer borondatea bai, baina dirurik gabe zaila da zertxo bat bultzatzea, ezta? Eta kasu honetan beste adibide da, hori zen ere, diruarena, aurrekontuarena, eta gogoratu behar dugu 2015ean UPN-eko azken gobernuan Euskara Bidean bazeudela 2,1 milioi euskararen inguruan politika garatzeko, ezta? Eta 2015erako 13,2 milioi dira. Beraz, horrek esan nahi du aurrekontuak bider 6 biderkatu direla, eta hori oso garrantzitsua da. Zer egin da diru partida horiekin? Adibide batzuk jartzearren, adibidez euskarazko edabideentzat diru laguntza gehiago, deialdi gehiago egitea, ezta? Edo gaztelianazko edabideentzat baina euskaraz informazioa ematen dutenentzat ere bai, halako diru laguntzak ere biderkatu dira. Diru irabazi asmori gabeko erakundeentzat ere bai, deialdi ezberdinak zabaldu dira eta partidak asko handiagoa dira. Eta adibide bat jartzearren modu euskaraldia. Udaletxeentzat ere partidak handitu dira, bai euskararen plana garatzeko edo haiek antolatzen dituzten jarduerak aurrera eman ahal izateko. Edo eskoletan dauden umeentzat programa ezberdinak edo jarduera ezberdinak antolatu ahal izateko, adibidez, Gora Fest jarduera bezalako jarduerak antolatzeko, bereziki gainera herri txikietan eta Nafarroako erdialdean eta herriberan, ezta? Beste motakoak, adibidez, euskararen inguruko sentsibilizazioa bultzatzeko programa bat entzuten jarri zen abian, euskararekin gora eta gora beti, edo ikatetan edo ingurune digitalean beste motako jarduerak ere edo programak
eta horren adibidea sarean euskaraz. Edo arlo sozioekonomikoan euskara bultzatzeko ere, enpresetan eta euskara langai. Beraz, ikus dezakegunez, arlo ezberdinetan, bereziki jarduerak, edabideak, bultzatzeko dirulaguntzak handitu dira azken urte hauetan, eta hori oso garrantzitsua izan da. Eta hor dugu adibide oso garrantzitsua une honetan, Nafarroako Estatistikako Institutuaren arabera, Nafarroan badaude 100.000 hiztun euskaldunak, hiztun osoak, eta beste 75.000 zertxobait dakite duela 30 urte gutxi gorabehera erdia zen, beraz, erabilitako dirua, erabilitako tresnak, erabilitako baliabideak handi batean eman dute emaitzak, eta guretzat oso garrantzitsua dira. EH Bilduk euskararen erabilera soziala sustatzeko neurri bateria zabal bat dauka, bere helburuetan. Baina 2025erako hain zuzen ere, eta zehatzera joan da, eta hori da interesatzen zaiguna, zehatza, EH Bilduk Nafarroako gobernuarekin aurrekontu akordioan lortutako helburuak edo puntuak aipatu ditzaket, horiei balio berezia emateko. Guretzat oso garrantzitsua da euskararen ezagutza unibertsalerako urrats garrantzitsuak ematea, bai? Eta horretarako neurri zehatz batzuk hartu dira 2025erako. Garrantzitsuena eta benetan balio berezia eman nahi diot A1 helduen euskalduntzean A1 doakoa izateari. Akorde horretara iritsi gara, eta lehen aldez Nafarroan 2025ean A1 doakoa izango da, edo bide horretan jarriko gara. Hori baita euskalduntzeko atea eta hastapena, ezta? Bestetik oso garrantzitsua izango da, eta akordio horretan hori adostu genuen, Nafarroan helduen euskalduntzearen arteko koordinazio gune bat edo partzuergo bat sortzea. Hor daude hainbat erakunde, AEK, Euskara Bidea, Zubiarta eta bar, baina horien artean ez dago topagune formal bat, eta hori sortu da, eta hor elkarlan oparo bat egotea espero dugu. Bestetik, C2 akreditazioa hizkuntza eskolan, hori ere adostu da, C2 hori ematen hasia da, lehenengo maila, hori, 2 kurtso baititu, eta adostasuna lortu da aberekin batera horretan elkarlanean aritzeko. Bestetik, D eredu berriak sortzen jarraitzea, hor daukagu orain sortuko da Oibarren D eredu berri bat, eta Irunberrin batxilergoko D eredu berri bat ere bai, besteak beste, eta beste hainbat lan lerro ere bai, esate baterako euskarazko ikus-entzunezkoak sortzeko diru laguntza, eta bar, gero eta kontsumo gehiago baitago formato digitalean eta horretarako euskarazko produkzioa behar da. Baita ere administrazioan itzultzaile eta interpretazio teknologia propioa, Nafarroak propioa izan dezan lanketa bat edo proposamen bat egitea. Hainbat gauza adostu dira akordio horretan, eta zertzelada batzuk dira eman ditudanek, ezta, baina bide asko dago oraindik egiteko zalantzarik gabe. Kontigo Navarra zurekin Nafarroa koaliziotik, gai honetan beste batzuetan bezala, gure politika da indartzea politika publikoak. Hau da, dauden euskaltegi publikoa, Zubiartekoa hain zuzen ere, eta hezkuntza eskola ofiziala, plazak handitzea, eta baita euskaltegi publikoak ez dauden eremuetan, euskaltegi publikoak sortu, Nafarroko pertsona guztiak izan dezatela aukera euskara ikastea heldutan, eta horretarako ezinbestekoa da finantzazio publikoa handitzea. Bat ere zalantzari gabe ezabatu. Bat ere zalantzari gabe, behin eta berriro errepikatuko nuke, ezabatu behar da zonifikazioa.
zergatik batere logikarik ez duelako, eskubideak personenak dira, eta adibidez jarriko nuke, ni euskalduna naizen aldetik, eskubide erabat ezberdinak izango nituzke baztanen, eremu euskaldunean biziko banintz, edota hemen Iruñan, eremu mistoan, edo tuteran, eremu euskaldunean biziko banintz beraz. Ni persona bat naiz, euskalduna naiz, eta horren arabera pentsatzen dut eskubide berbera izan beharko nituzke bizi naizen tokiaren arabera. Berdin zait tuteran, berdin zait Iruñan, edo berdin zait baztanen edo lesakan. Eskubide berberak niretzat. Eta euskaldun guztiontzat noski. Eta hori zonifikazioaren gatik ez da gertatzen Nafarroko euskaldunentzat. Beraz, argi eta garbi dako ez duela batere logikari. Eta hori azpimarratu dute duela gutxi, goratu behar dugu duela gutxi egon zirela hemen Nafarroan azterketa bat egiten, ea Europa eskualdeetako eta eremu urriko hizkuntzen gutunaren, Europako gutuna betetzen ari zen edo ez, azterketa bat egiten duten noiz behinka, eta iaz etorri ziren, egin zuten halako azterketa bat, eta hain zuzen ere, azpimarratu zuten euskara garatzeko hemen Nafarroan oztopo handienetariko bat zonifikazioa zela. Beraz, horren kontra argi eta garbi borrokatu behar dugu eta horrexegatik gure jarreran. Baina azpimarratu behar dugu beste aldetik gobernuak ez dituela legeak aldatzen eta hori zonifikazioa ezabatu ahal izateko lege bat aldatu behar da eta hori parlamentu honetan egin behar da. Eta zoritxarrez, une honetan, gaur egun, Nafarroan parlamentuan ez dugu gehiengo bat hori lortu edo egin ahal izateko zergatik bakarrik. Bildu kontigo zurekin eta geroa bai gaude horren alde, ezabatzearen alde. Eta gaude 19 parlamentario. 50-tik, 19, beraz ezinezkoa da, zoritxarrez ezinezkoa da une honetan eta kontuan hartu behar dugu, hori, ezabatze hori lortu nahi baldin badugu, gehiengo bat lortu behar dugu eta momentu honetan hori ez dago parlamentu honetan. Jakina da, 11 aldiz esan dugu parlamentuan eta beste hainbat tokitan, Bilduren eredua ez da, Euskaren legea, gaur egungo Euskaren legea, 18.986 legea, zeinetan Nafarroa 3 eremutan zatikatzen den, ezta? Lege hori zaharkitua dago, 40 urte beteko ditu sarri, eta kalte handiak ekarri dituen legea izan da neurri batean, ezta? Nafarroa zatikatu duelako, eta hizkuntz eskubideetan berdintasuna urratu delako, ezta? Dudari gabe, gure borondatea litzateke lege hori gainditzea, Nafarroa eremu bakarra izatea eta hizkuntz eskubide berdinak izatea Nafar guztiok, beti ere tokiaren araberako ezaugarriak kontuan hartuta eta urrats desberdinak eman barra daude, eremu toki eta ezaugarri desberdinak dituzten udalerri desberdinetan, dudari gabe, baina beti ere irizpide eta txapel berarekin, ezta. Baina ez dugu hori guk bakarrik esaten, berriki izan dugu Europako hizkuntza gutxituen kartaren 6. ebaluazio txostena, eta bertan Europako adituek aztertu dute Nafarroako hizkuntza politika eta besteak beste adierazi dute euskararen legea, alegia zonifikazioak kalte egiten diola euskaren normalizazioari eta korapilo juridikoak sortzen dituela eta traba dela, normalizaziorako. Eta hori da, guk pentsatzen dugun gauza bera baita, zonifikazioak arrakala sortzen du euskaldunon artean, Nafar euskaldunon artean, hezkuntza arloan, sortzen du arrakala erabilera sozialean eta arlo sozialean, sortzen du arrakala ezagutzan, sortzen du arrakala administrazioan eta beste arlo guztiaten, guk dudarik gabe lan eginen dugu hori gainditzeko. Kontigo Navarra zurekin Nafarro koaliziotik,
zonifikazioaren honen aurka gaude eta gure ustez gainditu beharra dago. Ez da bidezkoa, orain gertatzen den egoera ez, Nafarroko hainbat eskualdetan euskara adibidez ez puntuatzea berdin oposiziotan, ez? Orduan gure ustez zonifikazio hori gainditu beharra dago eta Nafarroko pertsona guztiak izan behar dute bai aukera ikasteko euskaraz, bai aukera hori euskara erabiltzeko. Nik esango nuke bereziki pedagogia edo jendearen mezuak aldatu behar dugu, ezta? Denbora luzez zoritxarrez hemen Nafarroan edatu zen inposizioaren mezua, euskara inposatzen ari zela, zoritxarrez izugarrizko zabaltasuna izan zen jendearen artean, eta horren kontra borrokatu behar dugu, aldatu behar dugu txipa, jendearen txipa, justu kontrakoa lortzeko. Beraz, inposiziorik ez, baina eragotzi gabe. Eta hori da hain zuzen ere lortu behar dugu. Horretarako mezu positiboak, mezu baikorrak euskararen inguruan, euskarak batzen duela, biderkatzen duela, laguntzen duela, kohesio soziala lortzen duela, inoiz ez du apurtzen, inoiz ez du oztopo bat izaten, inoiz ez du zatitzen edo keintzen, ezta? Eta hildo horretatik abidez iaz topaguneak jardunaldi bat antolatu zuen, gero eta aldeko gehiago lelopearekin, eta nik uste polita eta interesgarria izan zela alako jardunaldia. Beraz, hildo horretatik lan egin behar du, gero eta jende gehiago gure alde, gure inguruan batzeko esan dudan bezala aurrera ematen ari den politikekin, eta beti mezu positiboekin euskararen inguruan. Guk uste dugu euskara dela eta izan behar duela Nafarroan arteko zubia, elkarbizitzarako tresna, euskarak batzen gaitu, euskara denon ondasuna da, denon ondarea da, eta horren alde egin behar dugula lan guztiok, bai? Euskara ez dela diskriminatzaile, eta zabaltzen diren hainbat bulo eta irudi oker gainditu behar direla, ez? Euskaren kontra daudenak, eta euskara izan behar dela hori elkarbizitzarako tresna, ez? Eta erdigunean jarri behar dugula bizikidetzan. Horretarako politika egokiak egin behar dira, euskara liskarretik atera behar da, dudarik gabe, lokatzetatik atera behar da, baina politikaren erdigunean jarri behar da, eta izan behar da elementu zentral bat elkarbizitzarako behar beharrezkoa delako, ez. Horregatik uste dugu norabide horretan egin behar dugula lan, ez. Bizikidetzaren alde, eta hizkuntz eskubideak, denon hizkuntz eskubideak bermatzearen alde. Gure koalizioatik hizkuntza politikaren inguruan adostasun zabala lortzeko eta hori, pixkat borroka politikoa alde batera uzteko, eskualdeetako edo eremurriko hizkuntzen Europako gutunak diseinatzen duen esparru politiko onartzea ezinbestekoa da. Alde batetik eskualdetako eta eremurriko hizkuntzak babesa eta sustapena izateko, eta beste alde batetik hiztunek bizitza publikoan eta pribatuan erabili ahal izateko hizkuntza hau da euskara. Gogora dezagun gure herriak 1982an gobernu sozialista batek sinatu zuela gutun hori. Eta 2001an gobernu popular batek berretsi egin zuela. Orduan, gure ustez, guztiz beharrezkoa izango litzateke, gutun hori mantentzea eta lan egitea horren alde. Bai, oso motxa izango naiz, joan den astean bildu ginen edo mahai fiskala deitzen den inguruan, hasiera batean gobernuan gauden alderdi politikoak, hor geltu ziren gai batzuk, iaz ezinezkoa zen aurrera eramatea, bereziki pensionisten inguruan, izugarrizko diru kopurua gastatu zelako hainbatean,
eta orduan bueno, beste neurri batzuk gelditu ziren hurrengo urterako, hurrengo urtean bagaude jadanik eta horrezegatik bueno, jorratu behar dugu, aztertu behar dugu, bereziki guraldetik behin eta berriro errepikatu genuen joan den urtearen bukaeran, bereziki errebisiatu behar zirela errenta basu eta hartainentzat zeuden neurri fiskalak eta horrezegatik ahalik eta lasterren jorratu behar dugu, aztertu behar dugu eta ikusteko zenotako neurriak hartuko ditugu datorren edo urte honetarako, ezta. Bildu ginen eta hor finkatu genen batean egutegi bat datozen hilabetean berriro biltzeko eta halako gaiak jorratzeko aukera izateko. Bueno, aste honetan tokatzen zaigu aroztegiari buruz hitz egitea, zalantzari gabe. Larun batean manifestazio jendetsua izan genuen hemen Iruñan, 7 auziperatu horien alde, ezta? Bueno, kontuan hartu behar dugu, jakina da. Baztanen badagoela proiektu pribatu espekulatzaile bat, makroproiektu horietako bat, non aurre ikusten den luxuzko hotel bat egitea, 200 bat etxe bizitza aisialdirakoa, eta golf zelai bat, ezta? Eta proiektu hori Baztani inposatu egin zaio, delako udalez gaindiko plan sektorial bat, Nafarroko gobernuak gainetik egina, eta baztandarrek ez dute nahi, Baztango batzar nagusiak ez du nahi, Baztanek argi hitz egin du eta guri gelditzen zaigun gauza bakarra da bat egitea baztandarren iritzi horrekin, ezta? Eta 2021ean, kanpaldi batean parte hartzeagatik 7 herritar auziperatu dituzte, bortizki, judizialki bortizki nolabait tratatuak izan dira, ez? Kriminalizatu egin dira, eta 20 urteko espetxe zigorra ezarri nahi zaie, eta 56.000 euroko isuna edo jarri, ezta? Hori ez da posible, ez da onargarria, eta bat egiten dugu erabat, Baztanen egiten ari diren borroka horrekin, eta bat egiten dugu 7 auziperatu horien askatasunaren alde. Horregatik egon ginen manifestazio horretan, okerrez banago maiatzean izango da epaiketa, eta Bildutik elkartasunik handiena helarazi nahi diogu Baztani, eta auziperatuei eta haien ingurune guztiari. Duela aste batzuk, Kontigo zurekin koaliziotik, Kontigo Navarra zurekin Nafarroa koaliziotik, izan genuen berri, egunkarietan irakurri genuelako, Hezkuntza Departamentuak ezarri nahi zuela 2 urteko gela 2 eskola publikoetan eredukoak. Bat zen Alaitz eskola Barainainen eta bestea zen Ezkaba eskola Antsoainen. Orduan, horren berri izan genuenean, gure bozeramailea Hezkuntza Kontseilaria, Hezkuntza Departamentuan, Hezkuntza Departamentuan, egin zuen galdera bat, galdetzen, zergatik egiten ari ziren pilotajen horren proiektua, orain dauden gelen ebaluazioa egin gabe. Orduan, bizkat eskatzen, ebaluazio hori publikoa egitea, eta horren arabera pentsatzea beste ikasturte batzuetan beste proiektu piloto bat ezartzea ala ez, baina gure ustez ez duela zentzurik beste gela batzuk inposatzea eskola batzuetan, orain daudenak ez baldin baute ez da ebaluatu ere, ez? Orduan, guk Kontigo Navarra zurekin Nafarroko koalizioatik eskatzen diogu bai Hezkuntza Departamenturi, bai Jimeno Kontseilariari, pixkat pentsatzea proiektu hau indarrean jarri baino lehen, nola dauden eskola hauek, ze egoeratan daude ikasle, 2 urteko ikasle hauek, ze jakin izan dugu zailtasun handiak izaten ari direla eskoletan pixka bat egunerako gauzetan, orduan ongi ebaluatzea, ongi jakitea nola dauden ikasle horiek eskola hautatutako eskoletan, eta horren arabera erabakia hartzea. Baina ez hartzea erabakia ebaluazio hori jakin gabe.
Gaurkoz hau izan da dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.